azkenian iritsi da hainbestek esperozun eguna eta horren bestek esperozun finala. Ongietorri, guztiei! Bueno, azkenian iritsi da Bilboko Gazteontzako antolatutako aisialdi programarik arrakastatsuenaren 11. edizioa Harrapazank! 11. urtia ospatzen dugu aurten erratx esatea, 11 urte dira Bilboko udalaren laguntzarekin Euskaltzaleen topaguneak Harrapazank egitasmoa antolatzen duela. Beraz, txalo bero bat! Aurten, 89 talde izan dira lehia bizian aritu direnak ensaiu eta kastinetan. Eta lan gogor horren ostian, azkenian iritsi da seniorren gala eta Harrapazankeko finala! Aurten ere, bi kategoria izango ditugu Harrapazank estenan, junior eta senior. Jakin bihar arratzaldeko zitatik aurra juniorren gala izango dela. Baina gaur ez da bihar. Gaur da eta gaur ja dagoenik hasi dugu Harrapazankeko seniorren gala! Bueno, Bilboko hainbat ikastetxeetan hainbat aurkezpen egin genituen. Eta gero izen ematea zabaldu egin genuen. Esan bezala, 89 talde egon dira gurekin elkarlanean irakasle bikainen laguntzarekin. Otsailean ensaioak intzituzten, da gero martxuan kastinak. Kalitate ezin hobekoak nola ez? Eta bueno, nola denak ezin zuten hemen egon, guztietatikan 10 talde finalista bakarrik aukeratu ahal izan genituen. Hala ere, guztien lanak zoragarriak izan dira. Eta aukera politiak ere izan dituzte, adibidez, sakontze tailer bat egin zuten, Zurina Hidalgorekin batera, gertutik ezagutzeko aukera izan zuten, guk ere gaur izango duguna. Eta guztiontzat txalo bero bat! Bueno, gaurko finalistek ere, Ilenia Baglieto eta Xabi Jurekin batera, arratsalde pasa bikaina egin zuten beraiek eskainitako masterclass batian. Orduan benetan, aukera ederrak dituzte Harrapazankeko parte hartzaileek. Ikusten duzuenez, urtarriletik hasi eta gaur arte, bidea luzia eta ederra izen da. Bidai hori jarraitzeko, sare sozialetan, www.harrapazank.com atarian ikusi ahal izango dituzute argazki eta komentarioak. Horretaz aparte, Harrapazank Bilbo Facebooken eta abildua Harrapazank gidoi bajua fan Twitterren. Baita Instagramen da Periskopene bai. Ilo argazkiak, animuak, komentarioak, iritziak, ongietorriak izango dira bai? Eta gero hemen publiko bezala, takit, alako gogua sartzen bazaizu ez zuire parte hartzekoa eta hola, baurkanpuan jakin fotokol badakazuela. Orduan, hurbildu bertara eta segituan agertuko da gure super argazkilaria Nerea, zuei argazki zoragarri jateatzea. Beraz, txalo bere bat Nerearentzat! Eta urtero bezala, musika ezinbestekoa izango da gaurko galan ere bai, eta hori dela eta ardura eder hori munduko DJ onenari utziko diogu. Unai Goikolea DJ-a, txalo bero bat! Eta sariak ere, bueno, badakigu, hemen Bilborroken publiko hurrian aritzia ja hori sari bat badala. Baina badakigu baitare beste saritxo batzuk ere badaudela ez da? Zeintzuk izango te die? Harrapazankeko 11. edizioko bi talderik arrakastatsuenek 500 euroko opari txeke bana eramango dute! Alo? Baina, horren beste ikuskizun paregaberen artean zaila izango da 10 taldetatikan bi bakarrik aukeratzea. Eta lan zail gogor hori, gure epaileei tokatuko zaia. Beraz, iritsi da momentua, junior zein senior galetako epaileak nortzuk diren ezagutzekoa. Begiratu horrela gora, hirukote, zue guztiokin, Zurina Hidalgo aurkezle eta abeslaria, Nacho Montero dantzari eta koreografoa, eta Itziar Ituño dantzari, musikari eta aktorea. Txalo bero bat! Bueno, ez da makala hauek hiruen lana. Zurine,
Ongietorri Arrapazankera, lehenengo urtea da. Bai, hoi da. Bai, ongietorri. Gainera, zuretzako olako lehiak ere ez dira, edo olako, konkursoak ez dira gauza berri bat, zuk zure bidea ere olako gaurko parte hartzaileen antzera hasi zenuen, ez da? Hori da, gainera gazte, urak bezala, 12 bat urterekin, eta ezagutzen dut ongi, badakite urduritasuna daudela, pixkat gaizki ere pasatzen dela, baino garrantzitsuena da, eta agian beti esaten duguna da, ez da? Eta agian esango dute hauek, bai, zerraza den esatea ez, baino garrantzitsuena da gozatzea, momentua bizitzea eta disfrutatzea. Entzun hori ondo, Ta eintzazue apunta hori, Eskerrik asko zurine. Bai, zuri. Eta hementxe Nacho ere hementxe dakagu, txalo bero bat, oso ondo? Arratsaldeon. Kaixo, Nacho. Zuretzat ere lehenengo aldia hemen Arrapazanken, ongi etorri. Nacho, zuzaren Bilboko koreografo eta dantzariarekin, zer iruditzen zaizu hemen Bilboko gaztek olako egitasmoetan parte hartzia? Ze karpen neke izan dezake horrek? Nik uste dut olako gauzak egitea oso interesgarriak izaten direla, baina ez dala bakarrik gaurko lan egin behar, baizik eta urtean zehar asko lan egin behar dela. Eta hemen egon izateak ja zerbait esan nahi du, baina hemetik aurrera lan handia dagoela egiteko. Eta nik eskatzen dietan bakarra da, hori honek esan duen bezala, disfrutatzea. Oso zaila izango dela aukeratzea zein den hoberen edo zein den txarren, eta disfrutatu momentu arratsalde hau guztiok batera, eta, bueno, ikusiko dugu zer gertatzen. Eskerrik asko, Nacho. Txalo bero bat. Itziar, ongi etorri veterana. Eskerrik asko, guapa. Itziar, zuontze ensaiotan da kastinetan buru belarri, ezagutzetxuzu gaurko 10 finalistak, beraien lanak, olako laburpen txiki bat, aurten ikusi duzunaz? Ni guztiekin irakasle moduan nintzen egon, batzuekin bakarrik, baina izan zen oso polita ikustea lehenengo egunetik azken eguneraino zelako aldaketa, zelako garapena zegoen hor. Gero, konturatu ginen finalean, oso finalean ez, kastinetan, ze zaila izango zen finala, oso zaila izango da, ze kriston nivela dago. Iaz egon zen, eta aurten, bai, sekulako nivela. Ikusiko dozue, eta oso zaila izango da, pertsona bakarra aukeratzea, ze talentu handia dago, disiplina desberdinak, gainera dau, antzerkia dau, dantza, musika, oso zaila izango da, beraz, aldez aurretik zoriona guztioi, hor, azpian zauzie, tranquileon, hartu indarrak, eta urten, ondo pasatzera, disfrutatzera, eurek esan duten moduan, disfrutatzera. Bai, venga, suertean da noi. Patxalo zaparrada bat, eta animo, irukote, animo! Haze papera dakatena gaur. Finalakin hasteko prest ja, ez? Lehenengo taldia ezautzeko goguakin? Bai, ez? Bagoaz! Lehenengo taldea, TNB, Triple Nipple Band, deustu eta indautxutik datoz! Iker, Ander, Alex, Jon eta Adrian, 16 da 17 urteko gazte musikariak. Zua guztiokin, TNB! Txaren akordeak piztu, badago zerbait borrokatzeko, olermenaren hizkuntza berriro ezartzeko. Ereki zure ate guztiak, zara zerbitzari bat, endarraren katea, azkenean hautsiko dira. Badago azioa gure eskuetan, badago azioa Bilboko kaletan, badago azioa gure eskuetan, badago azioa
bat Bilboko kaletan. Hartu nire eskua jarri nire lekuan, ta zaidazu lekuz kanpoan nagoela. Geurea da galtzen dugun denbora, da bitartean zure kaletan galduta. Zure kaletan galduta. Zure kaletan galduta. Badago azioa gure eskuetan, badago azio bat Bilboko kaletan, badago azio bat gure eskuetan, badago azio bat Bilboko kaletan. Ea guazen nahi! Ea guazen nahi guztiok! Bat berola. Bale guztiok! Badago azioa gure eskuetan, badago azioa Bilboko kaletan, badago azioa gure eskuetan, badago azioa Bilboko kaletan. Eskerrik asko guztioi. Bueno, argi dago desde luego fansakir etorri zeatela, Zeri txartela ezin izan dut bukaturein. Hola, gustu emate, oso ondo! Txalo bero bat! Klaro baiez! Zuk izango ezu? Animatuko zeazu? A ber, ba? Bai, ni hasiko naiz, bai. Ni galdera bat dakat, zenbat denbora daramazuten txeatzen eta talde bezala? 10 hilabete. 10 hilabete bakarrik? Jo, Eta hau da, bueno, zuen kantua da, ez? Suposatzen dut zuek egin duzuen kanta, Bai. zuena. Bai, gurea, bai. Zure kaletan deitzen da, eta gurea da. Oso ondo. Bai. Nik baloratzen dut pilo bat euskaraz egin dezutela, zuek sortu dezutela kantua, ez? Bai, bai. Ikusiot, 10 hilabete oso denbora gutxi da, eta talde bezala nahiko ondo konpenetratuta ikusi zaituztet. Ahotsa asko gustatu zait, eta orokorrean gustatu egin zait. Bai, gustora geratu naiz, bai, benetan, bai. Bueno, nik zoriondu gura dut pianista. Ze askotan oso ona zara, mutile. Guztiak, baina gaur fijatu naz bereziki zelan jo dozun zure solo horretan eta oso gustatu zaitazko aurrekoan igual, ez dakit, bakaro, beti protagonismo gehiago igual ahotsak eta gitarrak eta bolako taldetan, baina oso ondo egon da, sartuta pianoa, egon da oso ondo. Eta punteoak gitarragaz, lastima ez dakitze gertatu da, baina emetik oso baju entzun ditugu. Ez dakite bajutxo entzuten ziren, eta baina, bueno, igerten zean, horri biligara belarria finduz. Olako kontuekaz, igual kontuz neurtu ondo nivelak eta entzuteko moduen, bakoitzak bere lekua izan dezala, baina zorionak egin dozue oso ondo. Eskerrik asko. Aurrekoan moduen.
Gauza bat, txoin, Oin gogoratuet. Nik bota izan dut faltan gauzatxo bat. Ez dakit norbaitan animatuko litzateke, baino agian koru batzuk. Bigarren ahots batzuk, bai, koruak ez da? Estribilloan edo ez dakite... Bai, entxeguetan eta egin dugu korekin, baina azkenian kendu dugu eta... Baina, beno. Ba, animatuta sartu, Ze, nik uste kantuak irabaziko duela pilo bat, koruekin, nik uste, Bai, agian, bai. Nik ez ditu gauzak errepikatuko, dinot, ados nagoaik esandako guztiarekin, baina gaur niri tokatu zait apurtxu bat kiskillosa izatea, ez? Vale. Eta nik zainduko nituzke apurtxu bat detaileak, ez? Zelan hasten zarete, zelan amaitzen duzuen, eta olako gauza, ze horrek egiten zaituzte berezi, eta niri olako detailek, bueno, harritzen naute eta gusto bat ditut. Eta nik hori zainduko nuke apurtxu bat gehiago aurkezpena. Eta bilatuko nuke zerbait berezia egiten zaituena. Ze igual, hori izango nizueke. Dena dela zorionak hori 10 hilabetetan egindako lanagatik, beneten ikusten da lana egin duzuela, eta lana dagoela, eta... Bueno, ikusiko dugu aber zer gertatzen da beste ekin batera. Guztia pasatuko dira handik, hori da. Nik hori, zuek esateko hori lehengoak izan zarete, eta horrek pisu handia doka, eta erantzukizune handia dokatela. Orduan, lasai egon, ikusiko ditugu besteek, aber zer egintan duten. Ja, lasai gaude, ja. Venga, zorionak, Baina, bai. Baina, eskerrik asko. Zorionak, benetan. Bigarren taldia. Asier eta Nerea dira gaurko lehenbiziko, bigarren taldeko parteideak. Brave Fighters da taldearen izena. Ibarreko landa eta San Adrianetik datoz, beraiek asmatutako dantza mota batekin. Euskal dantzekin hasiko dira, eta gero auskalo ze sorpresa ekarriko diguten. Hemen bian ibiliko dira dantzan egue bilek, bai? Beraz, txalo bero bat! Brave Fighters! Bikote? Bueno, kasu honetan niri tokatu zait astea.
Bueno, zorionak onaino heldu zaretelako, baina berriro beste izan diodan bezala, niri detaileak gustatzen zaizkit. Eta iruditu zait, lana garatuta dagoela, baina iruditzen zait asko dagoela. Eta ez dagoela oso zainduta bidea. Iruditu zait, lar egin duzuela, eta oso onak zarete gauza batzuetan, baina besteetan ikusi zaizue zuen oso fuerte ikusi zaituzte leku batzuetan, eta oso besteetan oso ahul edo ez dakit zelan esan. Eta horrek ez ditutxi izan disfrutatzen besteekin. Orduan, nik esango nizueke oso ondo aukeratzeko zer aurkezten duzuen, ze ahalmena baduzue, baina ondo aukeratu zer kontatu nahi duzuen, bale? Argi dago ezin zaretela izan, nik aukeratuko nuke oso ondo zer kontatu nahi duzuen. Hala ere, zorionak, benetan, Eskerrik asko. Aizue, nik flipatu dut. Osea, neri asko gustatu zait, ez dute ez da segundo batean arreta galdu. Bueno, eske flipatu dut. Iruditzen zait kriston lana dagoela hor. Agian da, ni ere enaizelako dantzaria, ez delako mundu hori gehiagi kontrolatzen, baino ikusgarria, politia egin dezutela, niri asko gustatu zait. Eskerrik asko. Oso fina, Sarie, lehengoan esan notzuen oso teknika ona dekozue. Hontan, gaur igual apurtxu bet urduriago egon Sarie aurrekoan baino, ezta? Nik igerri dut apurtxu bet, baina bueno, salbatu duzue. Berak, zeo zer esan behar du, berak gaiztoaren papera egin behar du, hori kontuan hartzeko. Preparatu. Aurrian jarriko nazaz pare. Ez, adibidez, ez dut ulertzen zelan dantzatu alduzue galtzerdiekin olako lurra batean. Horrek ematen dizue desestabilitate, zelan da? Inestabilidadea edo oreka Ez falta. dut ulertzen hori, ze horrek egin zaituzte apurtxu bat, horregaitik dinotxuet, zaindu aurkezten duzuena eta zelan aurkezten duzue. Orduan, neurtu ondo, nik aholkatuko nizueke ortozik dantzatzea olako toki batean zaudetenean, edo zapatilekin. Ez gara resbalatzen eta behar dugu batzutan. Irristalatzea. Bai, Baina horrek ere egiten zaituzte egotea eroso gaude. Eroso. Ni ez zaitu ditu hori, Barkatu, ni asko fijatzen naiz oinetan, zelan jarrita dauden oinak. Eta iruditu zait askotan ez zeudela oso ondo... Bai, eskerrik asko. Ez hartu txartzat, guztiz kontrauka. Honek lagundu bat zaituzte hori gehiagora jotzeko eta garatzeko, bale? Nik esan behar dutzuet, hemendik goitik diferente ikusten txala, Betik da espektakularra. Hemendik goitik aukera izan dut, iten dozu esan usan horiek, bata bestean atzetik eta goitik ikustea, eta beste perspektiba bat da, asko guztaia eta bebai, eta kriston teknika deko zuen. Gauzatxo bat esango notzuen, igual, peiek eta espresibidadea eta historia kontatzea, interpretatzea batzutan ikusi dute, igual, karo, emetik goitik igual zailagoa da, baina batzutan iruditu eta kezka, ikusi dut kezka igual, momentu batzutan aurpegian. Ez daiela igerri, sekulan bez, zuek interpretatu eta baina zorionak, ni asko guztai. Eskerrik asko. Batxalo, bero bat. Zorionak, oso mutilak. Bueno, baguaz, 3. taldiakin. Ibai Alonso izango da. Begoñazpi ikastolati datorri bai eta 14 urte ditu. Homosexualitateari buruzko abesti bat kantatu eta joko du pianoarekin batera. Berak sortua. Txalo bero bat!
zure arazo bakarra. Malkoa gehiagora doaz horrela begiratzen nauzunean ta ezin ulertu pertsona naizela ta ez deabrua begirada bakoitzaren mina barruan daramat gordeta mesedez ulertu pertsona naizela ta ez deabru baina gaur aterako naiz munduak ikusiko nau erabaki zaitez maitatu ala ez horrela jaio nintzen horrela jaio nintzen da orain mesedez ondo entzun ez dakit ondo hartuko duzun benetan ni maite banauzu ulertuko duzu munduan nagoen ezkeroztik gustuak ez dariz joan naiz ni baietz inoiz pentsatu zure seme maitea ezberdina zela baina gaur aterako naiz munduak ikusiko nau erabaki zaitez maitatu ala ez horrela jaio nintzen horrela jaio nintzen baina gaur aterako naiz munduak ikusiko nau erabaki zaitez maitatu ala ez horrela jaio nintzen. Eskerrik asko. Zorionak, Ibai, bihotz-bihotzez. Buah, Ibai, zelan zauz? Bai. Ondo. historia hau. Bai. Ondo, nao. ondo. Ja, tranquil. Bai. Beitxu, esan behar dutzut kandelen detailea, ostra, ze polita, oso polita izan da. Zaindu dozu giroa, pilo bat, eta Bai. hori zure alde dago, zure alde. Zein dozu olako puesta en estena bat, gero abestiaz aparte,
oso ondo egon dala, Oso Eskerrik ondo, asko. ni unkitu egin nauzu barriro, Eta jo, nire partetik, sorionak. Momentu batzutan, igual ahotsak indotzu apur bat, ez da gizelan esan. Apurtu egin da, bai. Eta grabeetan, igual, Bai. beharko zan igual apurtxu bete indar, apurtxu bete gehiago, baina direz detailetxoak, Vale? Bueno. Bakarrik hori, Ondo dago jakitea, bai. soriona benetan, eskerrik asko. kristona, oso ondo egin duzu. Ni guztiz ados nago, esan duzun guztiarekin, eta zorionak, ni gutxitan unkitu egiten naiz, eta gaur unkitu naiz zurekin, bai, eta ja nabaritu dituzera, hemengo hiletxoak eta puntan, Eskerrik asko. asko gustatu zait. Zenbat urte azkazu? 14. 14, bale, eske egon gara komentatzen da, bale, oso ondo. Ez dakit, ahotsan dakazu kriston izaera, oso ahots polita dakazun. Zu komentatu dituzolako nota agudoak, ez da? Estribioko nota agudoietan, pixkat, ez dakit, agian zure ahotsa hola delako, edo Nire hautza, bueno, barkatu, askotan olako gauzak egitea ez dago guzti txarto, baina jata pila bat, oza, ez da planeado, no ez da, baina, bueno. Baina zuk adibidez hor eroso sentitu zara, edo... Bai, ahotsen aldetik bai, pianoa mugitu gin jata momentu baten, baina, bueno. Horren arira, hasieran ikusi dugu, hori zeundela pixkat, mikroa ezakize, aizu, gauza bat esan behar dizut begira. Hasi baino lehen, hartu behar dugun denbora guztia. Eta ez baldin bat gaude prest, ez gaude prest, zu hartu zure denbora, barkatu mikro ez dakatongi. Zu eroso eta prest egon arte, zu dakazu eskubide osoa eskatzeko eta hori esateko beraz. Ez larritu horrengatik. Bai. Eta bueno, eskeneri asko gustatu zait. Asko, Eskerrik asko. benetan zorionak. Eskerrik asko. Eta hola segi, Hola segi. Ni bebai zorionak izan behar dizut, Ibai, iruditu zait oso lan heldua orkestu duzula, flipatu dut irakurri dudanean 14 urte dituzula. Iruditu zait oso lan, egin duzun lana aldarrikatzekoa dala, sorkuntza propioa, ni unkitu nauzu, eta uste dut oso ondo zaindu duzula dana. Eta ez dakit zuri buruz hitz egiten ari zaren edo bizitzari buruz ari zaren, baina niri Ambas. Gauza komertzialak adibidez ezaizki gustatzen. Eta hau, iruditu zait oso lan pertsonala, heldua eta ondo eginda. Eta ez dakit birritan edo joan zaizun apurtxu bat abotsa, baina bestea hain da ona, berdin didala akats horrek. Así que nire partetik, Eskerrik asko. zorionak, Ibai. Eskerrik asko dan. Hau pasu. Zorionak, Ibai. Zenbat emozio gaur arratsaldean. Baguaz, laugarren taldiakin. Laugarrenak, Diamonds Crew. 13, 14 eta 15 urte dituzte, urrengo hirukotea osatzen duten Leire, Delia eta Begok. Abusu eta Ibaizabal ikastoletatik datozenak. Arrapazankekoa esperientzia polita den arren, bertan egiten dituzten lagunengatik eta beraien harremana hobetzen jarraitzeko, ere ematen dute izena aurten. Ikusteko zenbat gauza bizi dituzten baita ere, gure parte hartzaileek hemen. Beraz, txalo bero bat, Diamonds Crewrentzat! Espaldiko partez aurkitu gara, kasualitate hutsaren mesedetan, bion arteko begiradak dio, gaua interesgarri jartzen da. I thought that I've been hurt before, but no one's ever left me quite this sore. Your words cut deeper than a knife. Now I need someone to breathe me back to life. Got a feeling that I'm going under, but I know that I'll make it out alive if I quit calling you my lover and move on. You watch me bleed until I can't breathe.
Want your body, I want your body, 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 want your body, I want your body. Sexy ladies in the party. My love is when no shake on nobody. Cock it up like on the pana Ducati. My gal you bring the heat, Miami. Huh? Your body full of shape, Coca-Cola. Sweeter than a grape, flavor soda. Love how your body clean, I'm loving your odor. This I don't want your body flip, Motorola. Sexy lady, me gal your body good like gold. So beautiful and bold. I wanna take you home because I want your body, I want your body, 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 want your body, I want your body. Yeah. Girl, your body hot and it a sizzle, espizzle. Wanna get in the driving seat and push all the gear in the vehicle. No laugh nor giggle. Long time I want you forget in my bed, girl. Why not wiggle? You fit like figgle. Wooden man you bring to all your sister, them make we turn it in a triple. Trip your a nipple. All fruits. you wanna dance? Yeah! Moving, grooving, slip and slide. Yeah! Come on, baby, don't you hide. Come on, come on, come on, come on, baby, come on, come on, come on, come on, baby, come on, come on, come on, come on, baby, come on, come on, come on, come on, baby. Zelan, neskak. Ondo. Urduri, apurtxu bat urduriago. Zehose, arazotxo bat egon da musikagaz momenturen baten? Ez. Salto moduko bat egin dago. Iruditu zait. Ze momentu beten ikusi zaituzte
apurtxu be galduta eta pentsatu, jo, igual musika izan da salto egin duena. Ez, Igual- horrela zen. Ah, bale, zote zebe esan. Bueno, nik ikusi dotzuet, igual apurtxu bat urduriago, lehengo egunean baino, casting egunean ikusi zintuzten apurtxu bet lasaiago. Eta momentu batzutan igual indar falta igerri dut, eta momentu batzutan koordinazio aldeti bebai, baina kasetarena gustatu zait, sartu duzuen detailea eta justifikatzeko musika aldaketa horren, velocidade horrena, eta, bueno, detailetxoa antenarena da gustatu jata, ideia ona, eta, bueno, animo, zorionak, zeo zer? Bai, azaldatu gauza bat. Bai. Guk jakin genuenean finalera pasatuko genuela, pentsatu genuen, jendeari, dantza hau gehiago gustatzeko eta horrela, bi aste gelditzen zirenez, beste dantza bat asmatu genuen eta igual horregatik ordenazio falta eta hori gonda. Ez que, karo, nik apurtxu be diferente ikusi dut. Zeo zer, sartu dozue lusatu, ezta? Bai, Lusagoa esan, hau. Ez que abestia lusatu dugu, abesti gehiago sartu ditugu, efektuak eta guztiz. Hori izan da. Nik zerbait igerri neuen hor, igerten neuen zeo zer, ez dakit, hor ondino, igual, ensaio apurtxu bet gehiagorekin, enpaketatuago egoteko, baina kriston esfortza egin dozue bakarrik aste bitan, eta haupa zuek. Kerik asko. Venga, animo, neskak. Venga. Kaixo. Nik batez ere, kaixo, bai. Nik gozatu dut pilo bat, batez ere, azken kantarekin. Azken kantako zati hori izan da nik uste indar gehien izan duen zatia, bai, hasieran pixkat kostatu egin zait sartzea dantzan eta gozatu dut pilo bat, batez ere azken dantzarekin. Ikusi zaituzet ere bai animosoagok zati horretan. Gero ez dakit zuek oso gustora geratu zaeten, zainez aurpegi batzuk ikusten eta ez dakit zuek zerbait esan nahi dezuten edo... Bueno. Iritzi desberdina daude. Bai, aurpegi ezberdinak ikuste ditut. Baina azken zatia asko gustatu zait. Agian bai egin zaidala pixkat, ez dakit duzea bezala ikuskizuna, baina argi dago lan erraldoia egin duzuela 2 astetan, halako koreografia luzea egiteko, beraz zorionak eta alaz egik. Entxeatzen eta gogor egiten, gogor. Eskerik asko. Bueno, neskak. A ber, Nacho. Nik esan behar dut hori, hasi zaretenean apurtxu bat timida ikuste zaituzte dala, eta gero kanta pasatu ginean joan zaretela gero eta indarra gehiago pizten. Ja ez ditu gauza gehiago errepikatuko, baina esango dizkizuet, gauza pare bat. Antzerkia erabiltzen baduzu, ondo zaindu, antzerkiaren inguruan dauden parteak, bale? Eta proposatzen baduzu zerbait kaineroa, eutxi kainari, bai? Ezin duzue gauza bat proposatu eta gero, ez heltzea. Nik aholkatuko nizueke, igual, laburtzea eta indarra gehiago jarri dantza guztietan. Eta erabakitu zue trio baten dantza egitea. Eta hori oso zaila da. Bakarri dantzatzea zaila baldin bada, 3 batera asko zailagoa da. Orduan, zaindu. Eta ondo pentsatu zer proposatu nahi duzuen, bale? Bai. Eta laguntza behar baduzue antzerkia diren ataletan, eskatu kanpoko laguntza. Bai, hiltzen bazarete, hiltzen zarete. Ez dakit zer gertatzen bada, gertatu dadila benetan. Ez egin, bale? Baina hala ere, zorionak egin duzue eta garatu duzuen historiagatik. Mila esker. Txalo bero bat! Eskerrik asko, zorionak neskak. Urraingo taldiek 4 kide ditu. Pare batek antza handia dute euren artean auskalo zeatik. Gitarra eta trikitixagotzeaz aparte abeslariak ere badira, Malen, Katalin, Olatz eta Maite. Beraie bafetia dira eta beraiek sortutako bertso musikatuak kantatuko dizkigute begi umelak abestiaren doinuarekin. Baita euren lana zeinu hizkuntzan interpretatu ere. Iazko junior kategoriako irabazleek aurten zaila izango dute. Txalo bero bat! Da futbola, ai amaze tontakeri, nik bemarka dezaket
nola, matxismo zein indarkeriz, beteta dugu gizartea eta gure eskuetan dago hori dena aldatzea. Ederra argaltiti handi, Espain lodi eta altua, ez egin horri kasurik, zuzarelako perfektua, ezazu zure burua, edo zein eskalatan zailka zerotik amarreraino, deno garelako amaika. Begi umelen, sekretuak gordetzen dituen, ispiluak sorginen oiuz, urrunera begira kristal hautziak izango dira. Kristal hautziak izango dira. Ezkonkurba politena, da daukagun irribarrea, ezatea nahi dutena, ez dute lortuko kentzea, zuk zure gorputza duzu, genitzazu dituzun kezkak donutz guztiak hartuta, topa egin dezagun neskak, zure gauza honetatzat, zu zeu zaren azarelako, hemen garrantzitsuena, norbera izatea delako, emakume izateko, badaude infinito modulo diargal altu basu, neskarenak petauko dugu. Begi umelen, sekretuak gordetzen dituen, ispiluak sorginen oiuz, urrunera begira kristal hautziak izango dira. Kristal hautziak izango dira. Eskerrik asko. Bufa! Hori, txalo, txalo! Neskak, meritu handia dakazute, benetan, egin duzue zerbait originala, ezberdina, gaia oso aproposa, oso gai politxa, bai, landu duzutena, lau emakume eder, horren inguruan kantatzen ez, emakumearen inguruan kantatzen, Eskerrik asko. gero zeinu hizkuntzana, ez dakit, oso polita. Oso polita gaina, suposatzen zuen kantua izango dela, zuek egin dezutela, horrek ere badu bere... Osea, kantua da itxasopaiarena, doinua, bueno, eta guk aldatu duguna da letra. Aha. Ondo. Bueno, letra bada, Osa, doinua itxaso paiarena da. Bai. Ah, batxalo, bero bat, zenboi, Bai, bai. baitare itxaso! Zorionak! Jo, Ba oso politia egin dezute eta segi idazten, Eskerrik Halako asko. kantu politiak eta Eskerrik segi asko. gogor.
Bueno, nik bakarrik esatea detaile hori oso nahi dut jatala. Dekote lagun bat gormutua eta seguramente posik ikusiko zeuen berak. Bai, hemen badabil gormuturen bat, eta Bai. zerbait txartu, pues, Da zuz, barkatu. ikasi doz, badakizu egiten edo ikasi dozu beren bereki horretarako? Ikasi dut. Maite nizeko egin zuen alako kursilloren bat edo, eta erakutsi zigun. Oso ondo ze, eurak ibili dire, eskuak okupatuta, eta zu zinen hortxe libre zeudena, eta oso ondo okupatu duzuz eskuak, neska, oso ondo, zorionak. Nire bai, zoriondu nahi zaituztet, eta gauza bat eskatu, ez dakit, gustatuko ditzaidake gauza bat eskatzea. Abestu alduzue apelo, estribilloa. Akapela? Bai. Iruditu zait oso lan polita egiten duzuela, baina gitarra, trikitriz eta gauzteko gauzoien artean, iruditu zait zeundetela apurtxu bat lotxatute. Orain, gustatuko litzaidake entzutea, oran, akapela bestea. Zuek aukeratzen duzuen zati bat, baina mikrorik gabe, albaldin bada. Mikrorik gabe, bai. Hala ba, hola xeplas. Barkatu, beste gauza bat, zuek erabaki duzue estenatokira igotzea, beraz, ez izan lotxati. Bai, ez egon atxera, guztiz kontrakoa, igozarete horra, beraz, atera barruan daukazuen guztia. Venga, mesedez, zuek aukeratu nahi duzuen zatia eta emon, venga. Gordetzen dituen ispiluak sorginen oiuz urrunera begira kristal hautziak izango dira, kristal hautziak izango dira. Zorionak, neska. Eskerrik asko. Bueno, bagoa, zigarren taldearekin, beraia jasotzen duten bitartian, Jonathan Yelamos izango da. 16 urte ditu, musikaria da, abeslaria eta sortzailea. Hainbat urtez parte hartu du Harrapazanken, baita beste hainbat lehiaketetan ere. Txikitatik musika sentitu eta maitatu du, eta gaur hori demostratzera dator. Berak sortutako kantu batekin. Txalo bero bat, Jonathanentzat! Argiak atera dira nire burutik, nire amets gaizto berena zara oraindik. Zutu lertzen nola nuen oroitu, antzinetako pauzuaz iraganeko sentimentutaz ezaidazu iluna etela beldurra ematen zizuna eta nik zeure ergila izango nintzela beti egin kasu zeure bihotzaren horroari.
Eskerrik asko. Zorionak. Hirukote animo. Neri gehien heldu zaidana izan da kantuari jarri diozun sentimendua. Askotan abeslarik oso ondo kanta dezakete eta oso ongi egin dezakete, baino adierazi ere egin behar dute, ez? Eta nik ustezuk kantatu duzunean kantua sentitu duzula pilo bat. Neri heldu zait pilo bat. Eskerrik asko. Eta azkenean horrekin transmititzen duzuna, ez? Hori da garrantzitsuena, norberari zer iristen zaion, eta niri iritsi zait pilo bat, gustatu egin zait asko, eta batez ere hori iristea, eta iritsi egin zait. Beraz, hori da kat esateko, bai. Zoriondu nahi zaitut, sinestu dut proposatzen duzuna, bai? Gustatu alzait gehiago edo gutxiago, baina benetan ikustea bakarrik zelan defendatzen duzun eszenatokia niretzat ja da errespetatzeko lana. Nik aholkatuko nizuke, dinot, oso ondo, oso bide honean zoaz, eta esango nizuke, bilatu behar diozule zure bideari berezitasun bat, bale? Asmatu behar duzu zerbait zu bakarrik egin dezakezuna, berezia egiten zaituena. Eta nik uste dut, daukazula behar den guztia hori lortzeko. Eta balio duzu eszenatoki baten gainean egoteko, así que zorionak, Jonathan, benetan. Eskerrik asko. Aupa, Jonathan. Jo, nik esan behar dotzut, oso gatza dela, pertsona bakar batek traspasatzea gitarra, mikrofonoa eta onaino ailegatzea, eta zuk lortzen dozu. Eta lortzen dozu, zuk zeuk idatzi dozulako historioa, badakizu zertaz ari zaren, berbetan, eta hemendik ikusten da hori, zelan sartzen zaren eta zelan, artista ez da bakarrik kantari ona izatea, da komunikatzaile ona izatea eta kontatzea, eta zuk hori lortu dozu. Beraz, zorionak, gauza bat galdetu gura dotzut. Konto, zelan osatu zenuen letra? Abestiaren letra, zertan inspiratu zinen, nori dedikatuta dagoen? Konta hau apurtxu, bueno, ez da egit, oso pertsola bada, ez konta hau. Letra hau kanpamentu moduko egonaldi batean sortu nuen, itxasok ere zegoen, eta, bueno, horrela hasi zen, eta azken eguna, kanpamentuko azken egunean, aurkeztu behar genuen abesti bat, edo dantza bat, edo antzerki bat. Eta, bueno, nik hasi nintzen idazten eta, bueno, horrela. Zeo zer berezia gertatuko zitzaizun horretan kanpamentuan. Zaltxapur bat, oze. Zazpigarren taldea, Dance Wave Crew. Andrea, Edurne, Irati, Leire, Milarai eta Eldak osatzen dute hurrengo taldea. 15 eta 16 urte dituzte eta Ibarreko Landan, Begoñazpin, Berriotxoan, Artxandapen eta Botikazarren ikasten dute. Iaz, Harrapazankeko partaidekin grabatutako Mari Jaiaren bideoklipean ezagutu zuten elkar eta urten elkarrekin aurkezten dira. Haiek sortutako dantza bat egingo dute eta honetan hip-hoparen hainbat estilo nahasten omen dituzte. Lockin, dancehall, crow eta poppin. Txalomera bat! Notice you the type that like to keep them on the leash though. I'm known to walk alone, but I'm alone for a reason. Sending me a drink ain't appeasing, believe me. Denadoa presaka nire burua biraka, lainoak nire zeruan gorputza dardarka. Hauxe nire marka, azken guda dantza, dantzak bihotxian, aizu dantza. Punchline queen, no boxer though. Might pull up in a Porsche, no boxer though. Tell a hater, yo, don't you got cocks to blow? Tell him kangaroo Nick, I'll box the hoe. This shit said I got 5 in a pasta bowl. Don't go against Nicki, impossible. I can Kingston with my wrist on popsicle. Man, these hoes couldn't ball with a toss to go. You'll never say that I'm not killing them, killing them, killing them, killing them, killing them, killing them, killing them,
killing them, killing them, killing them, killing them, killing them. I can't even lie. I'm about to be that guy. Someone else gon' have to drive me home. Bang a rang rang, bang a ring a rang rang. Bass in the trunk, vibrate that thing. I want your twist it and turn it. Yo, I'm holding on to she waistline while her body bounce to the baseline. Tell her this girl had the best wine, and I'm single, so now is the best time. Work she up while she wind me down. Make she my queen, I'll give her the crown. I've been dealing with woman a long time, but I never feel so from one wine. What you gonna do with that dessert? Do what, do da dee da do da. Do what, do da dee da do da. Do what, do da dee da do da. Murder that, dance floor, dance floor. Murder that. It's our let's go, yeah. Turn up. Shake it, break it, make it bounce. Oso ondo. Kriston indarra egonda, zuek ze disfrutatu duzue, Pilo bat. urduri, Bueno, urduritasun gutxi bat, baina gutxi baina bai. Baina ondo, Bai. ondo. Igerri dugu hemetik, Joan da, gorantza, asuntuek. Eta nire aldetik bintza, zorionak. Eskerrik asko. Oso ondo indozue. Nik ere, zorionan zaituztet ere, hori energia egon behar zen tokian. Oso ondo landu duzue espazioaz, ez da bakarrik zema pauso egiten dituzue, baizik eta zelan erabiltzen duzue eszenatokia. Eta iruditu zait hori nahiko marrazki ezberdinak egin dituzuela, eta horrik beti izaten da un plus, ez? Orduan, zorionak, Eskerrik asko. Da, zuk esan bezala, holtza bete behar da, zuek bete duzue, transmititu duzue pilo bat, nik osatu dut pilo bat, zuek ikusten, gaina zuen aurpegiek dena esaten zuten, eta ikusi da gozatu duzuela, beraz, hola segi, oso ongi egiten duzuterako, eta talde politia egiten duzuterako, beraz, bai. Gauzatxo bat gehitu gura dotzet, zuek egin dozue koreografia, Bai. ezta? Niri asko gustatu jata, ze bakit dantzan, eta askotan, jerarkiak eta egoten dira, liderrak beti erdian dantzatzen duten beti aurrean, eta kasu honetan ez dut olakorik ikusi. Danak pasatu sari eukidozu zeuen momentua, protagonismo momentua, eta nik ibilitagoan hasen ez dantzan, eta askotan atzean dantzatea tokatu jatan ez. Baki zer den hori, oso importantea. Gustatu jata asko, ze ikusi dut oso modu horizontalean eraiki dozuela, eta haupa, oso ondo, neska. Haupa, neskak, zorionak! Xalo fuerte! Baguaz 8. taldiakin. Emanen! Maili Urkijo, Maili Gutierrez, Emanen taldea dira. Biak Solokotxe Institutuko DBH-ko 2. mailan ikasten dute, eta 15 eta 16 urte dituzte. Ukelelez eta gitarraz lagunduko dute eurek egindako abesti ezagun baten bertsioa. Xalo ero bat, Emanen! Pisutik espaziora, metro karatuetatik kilometroetara. Ezer ezatiko sotasunean, txikitasunetik handitasunera, ametsetatik errealitatera. Altxatu zera bakia, eskuak batu zera ikia, eskuak nahaztu zabaldua. Ukutza bihotz bat gure aurrean, hutsa betetzen duena,
kolorez datu zuri batza, daupadan bakoitzaz irribare bat. Daupadan bakoitzaz kolorez datu zuri batza, daupadan bakoitzaz irribare bat. Ideiak bultzatu zerakia, ideiak batu zeraikia, ideiak nahastu zabaldua. Kukutza bihotzat gure aurrean, indarrez betetzen gaituena. Taupadaka esnatuz geldirik gaudenak, taupadaka esnatuz botan gaudenak. Taupadan bakoitzaz, kolorez datu zuri batza, taupadan bakoitzaz, irribare bat. Taupadan bakoitzaz, kolorez datu zuri batza, taupadan bakoitzaz, irribare Taupadaka esnatuz geldirik gaudenak, taupadaka esnatuz botan gaudenak, taupadaka esnatuz etxita gaudenak, taupadaka esnatuz uinduta gaudenak. Begia, neskak, beti baloratzen da pilo bat, ez, oin arte bezala, euren kantuak izatea, ez, edo gure kantuak izatea, ez, kantu propioak izatea, baino oso zaila da ere bai, kantu mitiko bat hartzea eta horren bertsio bat egitea. Ze normalean denok dakagu buruan kantu hori nolakoa den eta agian ez ditugu hain gogoko bertsioak, ez? Baina zuek egin duzue bertsio oso polita, oso goxoa, oso gertua. Eta nik ikusi zaituzet pixkat urduri, ez, momentu batzuetan, elkarri begira eta lasai egon. Nabaitzen da oso konpenetratuta zaudetela, lan ederra egite duzuela batera, beraz hola segi, eta bueno, zuena nik animatzen zaituzten zuen kantuk ere egitera, baino hala ere, beste kantu batzuk hartu eta bertsionatu nahi izan ez gero, aurrera ze oso ederrak egite dituzue. Beraz, zorionak. Eskerrik asko. Zorionak zui be bai. Niri asko gustatu zait, uste dut oso zaindu zuela musikalki dana, presentazioa ere oso gustokoa izan dut, eta gustatu zaizuen artean egondan beti hori klak, begiek, batak besteari egiten zion begiarekin klik, ez? Eta horrek elikatzen du, eta hor zerbait sortzen da, eta nik esaten dana, erradera esaten dana, me lo compro. Benetan, ikusi dana, lo compro. Eskerrik asko. Bueno, Maili eta Maili, emanem da Maili eta Maili. Azikeran, aldrebez, pentsatu dut, zuzinela, beste Maili eta, zekar horren, luze dekozu. Benetan deko olako kirru eder batzuk, oso guapa zauz. Eta bueno, niri gustaten jata dekozuen puntu lotxati hori, lotxati, ez horren lotxati, zeibili ziren Deuston, Santutxuko metroko sarreran kantetan, niri tokatu jatan beraiek egotea eta egin genduna proba, guazen kalera, atara hotxa eta 16 bat euro zen bat atera zen jendea zizan botatzen, dirua botatzen, handi pasatzen zen jendea. Eta oso momentu politak izan dira, hemen zauzie finalean, ondo merezita, niri gustetan eta zuen arteko harreman hori nibe lotxatia naizelako, eta izue, baina hor zauzie, ahotsak ondo konpenetratuta, eta hori, eurek esan dutena, zeuen kantak idaztea tokatzen da orain. Ze kapasa zarete, bueno, hori eta gehiago, bai? Eskerrik asko. Eta muso handi bat, nire partez, bale? Zorionan eskak. Behatzigarren taldea. Zirk Mumo. Urrengo artista bakarrik dator, eta Iban Pozino du izena. 16 urte ditu, eta klauna eta zirkoa gustatzen zaizkio. Zirko zaurre eskolan dabil Bilbon
formatzen da ikuskizunak prestatzen urte osoan zehar. Gaur bere ikuskizun baten zatitxo bat egingo digu Zirk Mumok. Ibanek esan bezala, pertsonaia baten istorioa kontatuko digu. Hau oso abentura zalea da eta gurekin batera denetarik biziko omen du. Badatorrela dirudi eta txalabera bat! Wow. Wow. Sweetie. Oh, thank you. Oh, here's that. Oh. Ta-da! Oh. Let's see. Let's see. Oh. Ding. Sweetie. Ta-da! In a cafe. Shut! What's with this? Shimmy. Oh. What is it? Sabosubodo. Tintashi. Oh, Sabasuiki. Mandashimi. Oh, Sabati. Sabata. Whoa! Whoa! Sabotage! Oh! Ha! In a cafe.
Farouchi. Ça va si. Ça va si. Je me nomme. C'est pas In a cafe on the Champs-Élysées, I saw a girl the other day. I was beguiled till I saw her smile. It was a gash across her face. Not long ago she found that she was alone, so she wandered into a bubble show. She should have known it'd be bad. She saw the name that it had, the Straight Razor Cabaret. The first act was a stripper, and the host was Jack the Ripper. But the audience was dreary, so he slashed them smiles from ear to ear. He used a straight razor, cause he's a face raper, and there's nothing he hates more than a stick in the mud. If he tells a joke, you better laugh until you choke at the Straight Razor Cabaret. When I went down to Camden Town, I saw a man reading a Bible. I won't enhance describe his face, for I might be sued for libel. Not long ago he found that he was alone, so he wandered into the vaudeville show. He should have known he'd be maimed when he discovered the name, the Straight Razor Cabaret. While his trumpet stroked a donkey, the host juggled 5 dead monkeys. But the audience were snobs, so he took a knife fight to them. L'âme en peine, il vit mais pas la peine. Il attend devant cette photo d'antan. Il n'est pas fou, il y croit c'est tout. Il la voit partout, il attend debout. Une rose à la main, pareil il n'attend rien. Rien autour n'a de sens et l'air est lourd. Le regard absent, il est seul et lui parle. Souvent il n'est pas fou, il aime ses mots, il la voit partout, il attend debout. Une rose à la main, non, plus rien ne le retient. Dans sa love story, dans sa love story, dans sa love story.
Je ne sais plus aimer, j'ai été trop bête. Je t'en prie, arrête, arrête, comme je regrette. Non, je ne voulais pas tout ça. Je t'offrirai tout mon or et si tu t'en fiches, je t'attendrai sur le port et si tu m'ignores, je t'offrirai mon dernier souffle de vie dans ma love story. Dans ma love story. Dans ma love story. 1, 2, 3, go! L'amour fait d'un fou un roi, si tu m'ignores, je me battrai encore et encore. C'est ta love story. C'est ta love story. C'est l'histoire d'une vie. Love story. Wow. Mutilese profesionala zaren. Hemen harrituta gelditu gara, bueno, nik ikusita neukan zurea, egin duzu apurtxu bet, laburtu apurtxu bet, ez da? Baina alan dabe ez da ezeri gerri, oso ondo dago dana, ondo josita, interpretazio aldeti, ez inbidia eta guzti eman doztazu, esan behar dutut. Oso ondo, benetan. Kriston lana, posik egoteko modukoa, ez dakit laguntza izan duzun? Zuzendariren baten laguntza? Nire ideia zen, baina gero hemen arrapazanken pizka bat... Indozue pizka bat findu, ezta? Sekulakoa, zelan atera dituzun bolak, zelan batu dituzun oso modu originalean, jokutik beti, eta gustora, oso gustora, zu ikusten. Beraz hori, zoriona. Ze ona zaren, ze artista zaren, osea, zara artista bat, baino goiti berakoa, nik benetan flipatu zurekin, eta esango nuke, ez dakit, eman dituzula 1000 urte hau ikasten, baino ez, hemen nabaritzen da, bai, seguro ikasi duzula, eta seguro zuk ere kaina sartu duzula, baino zuk dakazu berezkoa hori. Eta hau argita garbi da zure bidea, eta hartu behar duzun bidea, ze ikusten da balio duzula honetarako. Ze primeran egiten duzu, eta bueno, esken nina hoindik flipatuta. Zure adinakin alako lana, alako dena, zorionak benetan. Osa, nina itzi gabe. Iban, ni zoriondu behar zaitu eta horretik oso lan heldua eta arriskutsua egin duzulako. Osko gustatzen zait ikustea jendeak zelan bere buruari barre egiten dion. Hori normalean ez gaude ohituta horretara, zorionak. Iruditu zait hartu duzula hasi zara de lo más absurdo, eseretik, oso ondo egin duzu zelan garatu duzun historia bat, eta elikatu zara esertaz, absurdotik, ez? Eta horretaz hori baliatu zara kontatzeko historio bat, oso ondo kontatuta, musika ere oso ondo aukeratuta, eszenografia, espazioa, artista, benetan. Iruditu zait, aukeratu duzula, nire ustez, proposamen guztietatik ausartena zure izan dela, eta zailena. Gauza asko esan genitzake horren ingurua, baina benetan, zorionak, Iban, oso lan profesionala, heldua eta oso arriskutsua, Iban, zorionak. Eskerrik asko. Zorionak, Iban.
Baina, azkenekoak inguaz. Gaur entzuteko aukera izango dugun azken artista Miriam Lujua da. 16 urte ditu eta ies, Ibarreko landan ikasten ditu arte eszenikoak. 4 urte daramatza harrapazanken parte hartzen eta abestuko duen abestia Erantzunak deitzen da, berak sortutakoa. Ziur publiko osoa animatuko dula, beraz, txalo bero bat! Animo, Miriam! Baina niretzat utzik daude eta ez ditut erantzuten. Izan alda bilatu dala gehiegi eta ez naiz konturatu ondoan izan zaitu dela. Eskerrik asko! Joa, Miriam. Zorionak, sekulako buelte mondotzezu kantari. Kriston martxa sartu dotzezu, amaiera hoiek eta disfrutatu dozuz, zorionak, ezin dutute gehiagorik esan. Eskerrik asko. Gainera, zuk idatzitako kanta da, zuk konposatutakoa, musika zeurea, segi bide hortatik, ze Euskal Herrian, zurin moduko neska gehiago behar duguz abeslari gitxi dauz, beraz, hortik segi eta gogor jo, bai? Eskerrik asko. Muso handi bat. Kaixo, Miriam. Nik uste gauza pilo bat azkazula zure alde, ez? Zuk aipatu bezala, zure kanta da, ahotxe ederra dakazu, gero kriston rollito ona transmititze duzu, olako flow hori dakazu, ez? Eta esan bezala, emakumeak nahi ditugu, zuk kantu ezberdin bat egin duzu, beste zea bat, beste aizera bateko kantu egin duzu, oso polita, halako agudo hoiekin, asko gustatu zaizkidanak, eta argi dago, que me ha encantado, nola ez? Eta zerbait esatekotan, eta gian oker nabil, ez dakit, baina hain politak dienez egiten dituzun joko hoiek, gutxiago ingo nituzke. Bakizu zergatik, egiten dituzun hoietan, askoz gehiago baloratu egingo direlako. Orduan, hain politak egiten dituzun, ez dakit agian amaierarako edo sorpresa modun utziko nituzkela. Baina, bueno, kantua brutala, zure rolloa brutala eta zu zeu brutala. Zorionak. Eskerrik asko. Miriam, zorionak. Ni disfrutatu ditut gorgorito guztiak, ni gehiago nahi izango nituzke. Ez, harritu nauzu, aterazaren luk horrekin, batean hasi zarenean abesten, unkitu nauzu. Asko disfrutatu dut,
dale, alduzu eta... Baina jorain zu ikusi zaitu dela oso zaila egingo zaigu dinot. Nik emango nituzke 10 sari ezberdin, porque bakoitza dauka berea, ez? Eta gauza batzuk ezin dira rasero berdinetik neurtu. Nik ikusten zaitu danean zu eszenatoki baten gainean, sinesten dut egiten duzuna. Eta horrek ez deko premiorik, ez deko ezer, da balio duzu edo ez duzu balio, eta ez dakit oso ondo. Eskerrik asko. Bueno, ja, bukatu dia finalistan zea, gala guzea aktuazio guztiak, oain txalo bere bat emango jogu epailei, zein pentsatu behar dute, erabaki, animo, bera jetxi berko zeate, hitzeik eta debatitzea, animo, oso zaila dakateta. Bueno, eta gogoratu, zea oain lixeritzen egian bitartian, Facebooken eta Twitterren gaudela, bialtzeko argazkiak eta iritziak eta animuak, bai? Gero jakin, igotako argazki guztien artean, sari bat banatuko dela, beraz, igo eta animatu, aprobetxatu, bai? Eta bueno, beraiekoen gogo eta ituten bitartian da erabakile hartuta, guko hendik bakagu zertaz gozatua, beraz, lasai, hendikan lasai. Oparitxu bat daukagu zuentzat. Arrapazanken, hainbatetan parte hartu izan duen eta Bilboko artista gazte bikaina den gonbidatu berezia ekarri dizuegu. 3 abesti kantatuko ditu. Beraz, txalo bero batez jasoko dugu, Nagore Rondon! Kaixo, neunaiz, soilik deitzen dizut zure hotz entzuteko, zuri buruz hitz egin dezagun, denbora dena sendatzen du baina niri ez nau lagundu. Kaixo, entzuten nauzu, faltan botatzen ditut gure zoriontsuak, amaiera gabeko mundu honetan. Bizitzan sufritu behar dela ikusterakoan, hainbeste distantzia dago bion artean, hainbat so typical of me to talk about myself. I'm sorry. I hope that you will. Did you ever make it out of time when nothing ever happened? It's no secret that the both of yours started running outside. So hello from the other side. I'm not tough.
entzun ezkegi aurretik, soilik nahiko nuke, barkamena eskatu berdin zaizun arren, hemen nabilzu gogoratzen. Eskerrik asko. Elkarrekin egin dugu bizitzako idea, zugandik jaso du nik gaur egun ezena, bion artean idatziko dugu istorio bat, herri euskaldun honen etorkizuna. Etan barrenak entzun ditut milaka berba, hizkuntza zaharrak berri egin dituena, leoian arroak baino ozenago, egingo dugu euskaraz bilbotarro. Begira nazazu, ezan maite nauzula, ez naizela zubari, ametsetan eta sentitzeko behar zaitut nirekin, euskaraz beti. Bizirik gaude eta zuzara horren seinale, bizirik gaude berbetan gu hemen bagaude, geroan orain amarrastuko dugu bizirik, zuzara eta gu gara elkarrekin. Begira nazazu, ezan maite nauzula, ez naizela zubari, ametsetan eta sentitzeko behar zaitut nirekin, euskaraz beti. Ezan maite nauzula, ez naizela zubari, ametsetan eta sentitzeko behar zaitut nirekin, euskaraz beti. Begira nazazu, ezan maite nauzula, ez naizela zubari, ametsetan eta sentitzeko behar zaitut nirekin, euskaraz beti. Eskerrik asko. If I so stay, I would only be the way. So I go, but I've known I don't think of you every step of the way.
bittersweet memories. That is all I'm taking in me. So goodbye, please don't cry. We both know I am what you need, and I will always love you. I will always love you. I hope that treat you cry, and I hope you have what you love, and I will send you joy and happiness. But above this, I am wishing you love. And I will always love you. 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 Darling, I love you. I will always, I'll always love you. Eskerrik asko. Bueno, nola duen urduritasunak. Bueno, egia da Nagore bezalako artista askok hemen harrapazanken hasi dutela bere bidea. Eta une hau aprobetxatu nahi dugu, iruditzen zaigulako oso importantia dela artista baten bidean jasotzen duen irakasleen laguntza edo persona garrantzitsuien laguntza. Beraz, aurten harrapazanken egon diren irakasle horiei txalo bero bat bidaliko diegu. Xabi Ju, Janik Bergara, Ugaitz Alegria, Olatz Gamboa, Aritz Bengoa, Andrea Kobadonga, Iñaki Maruri eta Urtza Zuazo. Eskerrik asko! Oain bai, unea heldu da, nabaitzet jaula eskubiko atia zabaltzeala, hiru epaileak urduri daude, ez da bat ere erraxa izan, jakin dezazuela zenik entzuten egon naiz dana, apuratuta datoz, baina ja erabaki hartuta. Beraz, txalo bero batekin hartuko ditugu hiru epaileak, Zurine, Nacho eta Itziar. Itziar, borroka honbilak egon dia, erabaki hartzeko duan. Bai. Ibili gara duda askorekin, zalantza askorekin, pertsona bat nahiko argi geneukan, baina beste biak ez egon da olako borrokatxu bat biren artean, txikia. Nolako sensazioa, abarkatu. Sensazioa da horrorosoa. Horrorosoa. Ze, karo, dago, ez dakit, baloratzen da hemen apurtxu bet, gaine, disiplinak oso diferenteak eta apurtxu bet intuizioz, ez dakit. Eta, bueno, azkenean,
bat saiatu gara gainera 3 aukeratzen ezin izan da. Eta, azkenean, erabaki bat hartu dugu. Orokorrean finalakin ze sentsazio dakazute, nola gelditu zeate edo nola bizi izan duzu gaurko gaua? Bi aukeratu behar izan ditugu, egon gara 3 aukeratzeko borrokan. Saiatu gara behintzat. Saiatu gara hitz egin dugu, ez zelan da, antolakuntza taldearekin, eta ezinezkoa izan da 2 saritik 3 pasatzera, porque birekin oso zalantza handia auki dugu. Oso argi auki dugu hazikeratik bi bide hartu ditugula, bata oso argi auki dugu gauza batzuk hartu ditugu kontuan, eta ez da holan nola nahi erabaki hartu, baina batek egin oso argi auki dugu, eta beste birekin berriz, izan da imposible erabakitzea. Gaizki pasa dute. Orduan, bi hoien artean hartu dugu, batek aukera gehiago izango ditu, gazteagoa delako, eta bestea nagusiagoa denez, aukera gutxiago izango ditu. Baina benetan, kreatiboki eta dara oso parekatuta izan dira, ezinezkoa izan da sari hori banatzea 2 saritan, eta nik uste du ja heldu dala momentua esateko, eta jazta. Ja sufritzen nahi dia. Porque ni sufritzen nahi dia. Itxoin, aguanta, frena upizkazen sari ematera, norbait igo behar da. Beraz, igo dadila saria ematera Bilboko udaleko Euskara eta Hezkuntzako saileko Jone Unzueta. Txalo bero bat! Animo, Jone, barkatu. Sariak prest, beraz? Torri ardira, bat bagu lekua eta. Hartu estenatokila. Bueno, oain bai. Eskerrak eman nahi dizkizuegu. Parte hartu zuen 89 taldei, finalistei, izugarrizko lana indezue, dana eman dezute, benetan, zorionak. Lastima, 2 talde bakarrik aukeratu ditzakegula bukaerarako. Sufritzen ikusitut benetan. Bueno, zuek ja sufritzen zaudete, ez? Bueno, animo ba. Badatortaia, saria nork eraman duten. Hauek izango dira, entzunadi, Arrapazankeko 11. edizioko senior kategoriako irabazleak. Bueno, zalantzarik gabeko irabazlea, Zirke Momo uste dudala izena. Txalo bero bat! Ibai. Zorionak! Hartu txekea. Eta bigarrena. Txalua. Ai, ama. Bai, bigarrenarekin uste dut azalpen txiki bat lehen esan bezala eman behar dugula, ez da? Bai, hori bi izen egon dira mai gainean, behin eta berriro borrokatu dugu biek jaso izateko saria, ezinezkoa izan da, baina izan dira Ibai eta Miriam. Eta bi hoien artean, zeo zertan oinarritu bagara, hori erabaki bat hartzeko izan da adin kontua. Erabaki izan da Miriamen alde, nagusiagoa delako eta aukera gutxiago dituelako. Baina, irabazlea Miriam izan da. Haupa, Miriam. Zorionak, Miriam. Normal. Bueno, jaso txekia. Zorionak, Miriam. Ze artista puskak dazkagun hemen Bilbon, txalo bero bat! Zorionak. Hala, disfrutatu! Eta benetan zorionak parte hartu duten guztioi, ze pozgarria da ikustea, nola Euskal Herrian hainbeste artista dazkagun, eta zeinen ongi egiten dezuten, beraz zorionak denoi, benetan. Eta Ibai, hemen ikusi gura zaitugu datorren urtean, Segon zara hortxe. Oso zaila izan da, bai. Eta bueno, guztiei be, animo pillo bat, mesedez igon holtzara Bai. Gora dena! Bai, gora! Zorionak, bikote, gozatu, pila bat. Jolin.
Bueno, danak gora igotzen dian bitartian, eskerrak emango izkizuegu. Bilboko udaleko euskara eta hezkuntza sailari, euskaltzaleen topaguneari, laguntzaile eta babesle guztiei, Bilboko ikastetxei, epaimaikidei, begirale eta entxoioetan gazteekin lanean aritu diren irakaslei, Nerea argazkilariari, Txalo Bero bat eta baita Unai Goikoelea superdileari ere. Aztu gabe, eskerrak jaialdi hau posible egin duten teknikariei, laguntzailei eta nola ez, lehiaketan parte hartu zuen guztiei. Urrengo urtean ikusiko dugu elkar, eskerrik asko guztiagatik,